Ingurumenaren egunean kontzientzia eta ardura sortzea eta ingurumenaren babesean ekintzak sustatzea da helburua, ez? Eta horregatik, gonbidatzen ditugu herritar guztiak, eskualdean antolatzen dian ekintza guztietara parte hartzera, ez? Aurten besteak beste, gure biodibertsitatearen babesa aldarrikatu nahi dugu. Gure eskualdean Europatik izendatutako babes bereziko eremuak ditugu, Ernio Gazume eta baita ere Leitzaran eta Araxes ibaiak, Aralar bezalako parke naturalak, landare eta espezie garantzitsuak eta baita ere ekosistema bereziak, ez? Etorkizunean iraunkortasunean oinarritutako garapena sustatu behar degula, ez? Eta hortarako Alkizan bereziki, Fagus Alkiza Ernio Gazume konserbazio bereziko eremuko biodibertsitatearen ezagutza eta konserbaziorako interpretazio zentroa ireki dute. Ingurumenaren egunean bertako paisaiaz gozatzeko mendi bilaldi bat antolatu dudala. Goizeko 10 eta 4 egingo da ibilbidetxo bat, paisaiakoak markatutakoa, hau da ibilbidetxo bat esaten nahi familiak eta parte hartzeko modukoa, gauza bat lasaia eta politia, pixkat baserria eta ingurumena hobeto ezagutzeko. Hoi izango da 10 eta 4 Largabista eta Tiritatxoren laguntza. 12 aldean izango da Irrien Lagunan ikuskizun bat, izango die bai tailerra irekia, etorriko dien guztientzat, eta baita ere bertako dastaketak, zeme produktuen dastaketak, eta noski ingurun sortutako zentro berri jau Alkizakoa, interpretazio zentro ere, ateak irekiak izango ditu. Tolosaldea garatzenetik, aspaldian proiektu desberdinak garatzen ditugula eta sustatzen ditugula ingurumenaren alde, ez? Eta horietako bat adibidez izango litzake Tolosaldean ibaia berreskuratzeko proiektua, aspaldian azkeneko 5 urtetan gure eskualdeko ibaietan espezie exotiko ibaitzaileak erradikatzeko eta habitaten berreskurapena sustatzeko dira proiektu honen helburuak. Bestaldetik, eskualdeko udaletan eta Tolosaldea garatzen eta Tolomendik gure erosketa eta kontratazio zerbitzuetan ingurumen irizpideak txertatzeko pausoak ematen egitea. Azkeneko hilabeteetan Tolosaldeko mendi ibilbideen saretzea ekimena jarri da martxan, eta gure eskualdeko mendi ibilbide guztiak elkarrekin lotzeko proiektu bat eginda, eta bide guztiak markatu berri dira, eta azkenean hori helburua da gure paisaia eta gure altxorrak ezagutzea ematea. Gainaren 5ean ere egongo da erakusketa bat, Eskola Agenda 21 proiektua daukagu, ez? Aurten Tolosaldeko 11 herritako ikasleek hartu dute parte, eta pixkat konpromiso horiek eta hartzen dituzten konpromiso horiek eta nolabait kale erakusketa baten bidez erakutsiko dira. Aurten landu dugun gaia kontsumo ekologikoa da izan da. Ikasturtean zehar egiten dutena da, lehendabizi ikastetxeko azterketa bat, gai bakoitzaren inguruan ze egoeratan dauden, kasu honetan kontsumoaren inguruan, ze erosketa mota egiten duten ikastetxean eta bar, eta ondoren izen laguntzarekin eta Tolosaldea garatzenen kolaborazioarekin egiten duguna da herrietako diagnostiko bat. Aztertu dute, ze aukera dauden kontsumo arduratsuago bat egiteko herri bakoitzean. Gero egiten duguna da Tolosaldeko herri desberdinetako ikasleekin topaketa bat. Saiatzen gera aste berdearekin koinziditu arazten, egingo duguna da topaketa asteazkenian Tolosan, eta hortik ateratzen diren materialekin erakusketatxo bat antolatuko dugu Alkizan egunean zehar ikusgai egoteko. Eta Largabistak Alkizako sekretuak kontatuko dizkigu. Baita ere lagutxo berezi bat ezagutuko dugu, Rosalina. Aize ongi pasako dugun,